juntura kooperatibari emango dio Nagore Goni Aranari hitza, bera ja teknikoki hemen egin esku hartzen berri eman dezan, eta ondoren Zutegi Udal Liburutegiko langilea den Bakartxo Iguarani, pixkat hemen daukan gordailu honen azalpenak eman ditzan. Eta ez nuke amaitu nahi, Maialen Lizeaga ere Gaztelekuko koordinatzaile berria gurekin deula aprobetxatu nahiko nuke. Esan nahiko nukelako, bai Biurri ludotekakoak gaur ez daudela hemen, baina jakinaren gainean daudela eta Gaztelekukoekin gordailu honi ere etekin gehiago ateratzeko beraien ekarpenak ere jasoko ditugulako eta elkarlanean arituko guralako. Guretzako plusua da herriko bi eragile horiek ere hemen inplikatzea eta bere egitea gune hau. Orduan, zuena da hitza eta... Ni agian pixka bat errepikatuko dut Ainoak esan dituen gauza batzuk, baina gu gea Juntura Kooperatiba, honen diseinua egin dugun arkitektura taldea. Eta, Ainoak esan dugun bezala, guk ere Urzuru Gaudararekin egibide bat konpartitu dugu, ez? Bai, Enea plazako esku hartzean ere altzariak egin dituenean eta guztio programaren baitan ere egin dituenean esku hartzetan. Eta, kasu honetara etorrita ez, udaletik iristen zaigu pixka baten kargua, fokoa gune honetan jarrita, komentatu duen bezala, gunea bizi berritzeko, eta pixka bat erabilera urria zuen, eta oso urbilen bertan zentroan dagoen espazio honetan, pixka bat, beste mota bateko espazio bat sortzeko, ez? Eta, beste promisetako bat baita ere zen, bertan zegoenaren gainean jardutea, hau da. Eta ez egitea plazaren berrikuntza handi bat, baizik eta, bertan zegoen elementuekin eta bat, jolastea, esan dezagun, nolabait jolastin negula gure bai diseinatzen, eta bain esplikatuko zein izatan guretzeko jolasa, esku hartze bat edo proposatzen. Orduan nik, beste bi elementu azpimarratuko nituzke, batetik bai, gune atxegin bat sortzea, orduan ikusiko dituzue, elementuak diala, egoteko, etzateko, eserita, mailan bilduta, baina gune pixka bat egonleku baten itxura hartzen genion, eta baita ere plazak duen ezaugarrengatik eta duen itxurangatikan oso bildua da, trafikoangatikan babestuta dago, oso lasai ere umeak egon daitezke, eta pixka bat egongela baten itxura hartzen genien, ez? Eta, bai nahi izan diogu baita ere itxura hori, gero egin ditugun gauzatxo hauek, ez? Hori batetik eta gero beste batetik baita ere gordailuaren ideia. Lehen komentatzen egia ez nola beste adibide asko dauden, izan zen oso formato izan zen elementu bat ez, frigorifikoak erabiltzen zian, liburuak kalean urtutzeko eta jendeak gun eta hartu. Eta, pixka bat, kontzeptu horiekaren nahi izan dugu, eta, baita ere pixka ampliatu, ez? Eta, herriko beste eragile batzukin ere, udalak ere, pixka bat antolatu du, eta bitartekari lan egin du, baita ere, gordailu honek, dinamizazio bat edukitzeko, eta eragile ezberdinekin, baita ere, bizia eman aldion beste elementu bat izateko gordailu bat. Eta, gero beste batetik, nahiz eta elementu ezberdin batzuk kokatu, bai nahi izan dugu nolabait plaza guztiari bateratasun bat ematen dion elementu bat txertatu, eta batez ere kanpotik, lehen esan deten bezala, hain bildua egonik, askotan, kanpotikan ez duzu ikusten barrun zer dagoen, ez plaza honetan zer gertatzen nahi da, orduan, pixkat deia egiteko erabili dugu kolorea. Ikusiko ez duten bezala, oso kolore daigarria da. Eta alde horretatik, askertzen dugu asko ere, udalaren ausardia eta kolore hau erabiltzeko, eta horrelako elementu observatzeko ere, baita ere hirigintzaren barruan. Eta
koloreaz aparte, sobegarria den elementu bat izatez aparte, baita ere, plazan bertan jada zeuden elementuak bildu nahi izan ditugu modu honetan kolore honen bitartez. Orduan, ikusiko duzuten bezala, farolak margotu ditugu, barandilla bat margotu dugu, eta orduan pixka bat gure jolasa, gu ere pixka bat jolaste guzen zaigu diseinuekin, gure jolasa hori izan da. Kolore horrekin eta elementu geometriko ezberdinen bitartez lotura horiek sortzea eta pixka bat kanpotik barrurako deialdi hori edo dei hori egitea, ez? Eta, gero baita ere, oso politia egitzen dugu hori farolak eta ikutzen dituenean, ez? Pixka bat argiaren simbolo hori, ez? Denez, farolak eta hori kolore hori pixka bat, ez? Bueno, a ber, nik kontatuko dizugu, etorri zitzaigunean, gure proposamen hau liburutegira etorri zenean, aitortu berdeu sorpresa sartu gendula. Guk ere ezautze genitu nozkailuenak eta horiek, ez gendun kokatu ez zegoen burutik pasa usurbidean olako zerbait egin genezakenik. Baina gero ikusi gendunean, aisialdirako konsumotik haratago beste eskaintza bat egin izala, digutan konsumitzen den horretatik haratago beste zerbait egin nahi zala, eskaini nahi zala, pentsatu gendun orduan liburutegiak igual eukizezakela lekuren bat edo. Orduan, bain hori barneratuta gero, hasi ginen pentsatzen, ze erabilpen egingo zitzaion gordailu honi hemen kalean. Eta orduan ikuste gendun izan bertsula material bat, momentuan irakurtzeko modukua, edo gainbegiratzeko, edo irudiak ikusi, edo hau da, novela lodi bat jartzeak ez zaukala zentzu hondirik. Hemen hasi eta gero bertan usteko ez genien ikusten. Ze bai argi genukan, momentuz bintzat, horrela planteatu dugu, material hau izango da bertan irakurri eta bertan usteko. Momentuz ez da etxera eramateko. Etxera eramateko liburutegia hemendikan 50 metrotara dago eta funtzio hori liburutegiak betetzen du. Hemen dagoen materialak betetzen du funtzio da gehiago bertan aisialdiko tartetxo bat pasatzearena. Zerbait irakurtzen, konsultatzen, begiratzen, gana. Eta jolasten ere bai, ze jolas batzuk ere, horiek guk ez ditu jarri, kultura sailetik jarri dituzte, baina horri gero aipatuko ditut, jolas batzuk ere jarri dira. Orduan, ja ikusi genduen, ze funtzio beteko zuen, hemen zegoen materiala. Eta gero ja falta zen, hautaketa egitea edo zer eskainiko genduen pentsatzea. Eta hortan genbiltzala, konturatu ginean, liburutegiak material asko biltzen du, hau da, emaria jasotzen ditugu, gu geok zenbait material, adibidez, esaterako aldizkariak, leku egiteko erretiratu behar izaten dugu aldizkarizarrak, eta gu badakau kaxaba liburutegin jartzen duna hartzazu gustoko dezuna, eta hagan pilatzen dugu material asko, eta jendeak hartzen du, etxera eramaten du. Orduan ikusi gendu, urten poderioz, geneukala material bat bilduta ere, dena ez dugu batien ateratzen, ze gauza asko jasotzen dugu, errepikatuak, emariak, orduan. Lehen abizi egin gendun orduan, geneukan material hori atera eta mahai gainean jarri eta ikusi zer geneukan. Hau da, argi ikusi gendun, berrerabilitako materiala eskaini nahi gendula. Geneukala zerbait txukuna eskaintzeko aukera. Eta behin, mahai gainean jarri eta ikusi gendun bazan, eta beti ere atxikita lehen aipatu deun funtzionamendu horri, hau da, momentuan hemen konsultatzeko materiala izan bertzula, da ingendun aukeraketa bat. Eta aukeraketa horren barruan, badaude aldizkariak, egia da iaz egin gendun, iaz urte bukaeran egin gendun aldizkarien berrantolaketa, eta guk kajoian jarri orduko desagertzen dira, jendeak eramaten ditu. Orduan, ez geneukan momentu honetan otsailean, ez geneukan aukera hondirek, baina berehala edukiko du berriz ere pila ite dugu oso errez. Orduan, momentuan geneuzkan aldizkari batzuk ekarri genitun, eta gero baita ere irakurketa liburuak, baina aipatu duten bezala, ez hola irakurketa denbora luzez irakurtze eskatzen dira, bizketa, gainbegiratu daitezkenak, edo zatika irakurri daitezkenak ere bai, liburu bat, har dezakezu, eta agian gaia interesekoa gertabakizuke, begiratu dezakezu aurkibidea, eta kapituleren bati gainbegiratu bat bota, ikusi zertaz di joan, eta, pixkat, idei horrekin abiatu ginen. Eta bai saiatu geha geneukan multzo horri guzti horretatik zerbait orekatua eta txukuna eskaintzen. Orekatua adintarte aldetik adibidez. Izan, aurrentzako, gazteentzako,
helduentzako, orekatua adintarte aldetik, orekatua genero literario aldetik ere, hau da, izan, kasu honetan aldizkariak dira, baina izan daitezke aldizkariak, izan daitezke olerki liburu bat, norbaitek olerkiren bat irakurri nahiko balu, ipuin liburuak daude, ezagutza liburuak ere badaude, lehen aipatu duen bezala, dena goiti bera ez dezuretuko, baina agian interesatzen zaizun pasartere batekin gelditu zaitezke, eta jarraipena eman hemen edo liburutegian bertan, album ilustratuak aurrentzako, hementxe bertan kontatu daitezkenak esaterako. Orduan, pixka bat saiatu dea, genero aldetikan ere eskaintza anitza izan dadin. Gazteentzako ere zenbait aldizkari dago, adibidez, komiki aldizkari hau, Xabiro, ikastolen elkarteak doain oparitu dizkiguna, zenbait ale, eta bezaben emetxa jarri eta tarte hon bat pasatzeko, hemen badago aukera. Orduan, hoxe, genero aniztasuna, eta gero hizkuntza aldetikan ere zaindu dugu, euskara ardatz hartuta, saiatu dea, baita ere eskaintza, nik uste, hoxe, hor ere orekatua eta txukuna izan dadin. Eta, nahiko gustora galditu geha, geneukan guzti horretatik, nahiko gustora galditu de, sortu deun hasierako bilduma honekin. Gero, lehen aipatu izuten bezala, kultura arlotik, jolas bat jarri dute, hemen kalean egiteko jolas badana, karta joku pare bat, eta soka bat, soka saltuan, edo ibiltzeko, edo goma bat, ez dakit oso ondo? Goma bada, goma, ez? Soka saltua ere jarriko dugu. Baina momentuz goma bat ere, hemen bertan jolasteko. Eta, batez ere azpimarratu nahi deuna, bilduma hau bizirik dagola. Hau da, gero jongo gehi ikusten, zer izan daiteken erabiliena, eta horren arabera ere, guk berriz ere sortuko duen beste multzotxo bat, jongo gehiake, aldatzen, berritzen, edo beste ideiaren bat ere badago buruan, baina, printzipioz, pentsatu da, hola hasi, eta gero, batez ere bizirik dago bilduma bat izango dela, eta seguru, gero aldaketatxoak edo garapena izango dela.